Albatros proiektua Horizon Europe ikerketa proiektua da, Europako Batzordiak finantziatutako ikerketa proiektua. 18 bazkide gaude bertan, bazkide europarrak eta afrikarrak. Eta Boloniako Unibertsitatea da koordinatzailea. Albatros proiektuaren helburua da Sahara hegoaldeko Afrikan epe luzeko onurak ezagutzea eta klima aldaketara egokituko dien erronkei aurrera hartzea. Nola egingo da hori? Zerbitzu klimatiko holistikoen eta naturan oinarritutako tresna eta ezagutzen bidez. Ikerketa Afrikako eragile eta herritarrekin batera garatuko da eta azkenean soluzioak beraiekin batera landuko ditugu. Azkenean bertako komunitatietan dagon jakintzaz baliatuko ga eta bertan eskuz egingo dugu lan beraiekin. Horretarako Afrikako 5 herrialdetan garatuko dugu, Ghana, Madagaskar, Kenia, Tanzania eta Hego Afrika. Eluiarren papera proiektuan komunikazioa lantzea da. Azkenean komunikazio plan bat diseinatuz, sare sozialak eta webunia elikatuz, eta gero proiektuan amaieran dokumental bat egingo dugu Albatrosen emaitza esanguratsuenak jasotzen.